Nik beti esaten dut, eta igual errepikatzen naiz asko, baina ditut beste lau anai arrebak, ez? Hiru anai nerekin, osea, seguiditos, bai? Eta haiek desfilatzen zuten eta nik ez. Eta guk elkarrekin ikasi genuen txibilito jotzen, eta haiek ateratzen ziren aitarekin eta nik ez. Nik amarekin, eta nere ahizpa txikia espaloietan. Eta beti niretzat beti amets bat izan da. Eta nik mugimendu honi eta aldarrikapen horri eskertu behar diot nere ametsa bete delako. Nik espero nun pixkat, eh? Porque, bueno, nik ezagutzen dut pixkat nere herria eta banekien ez zela izango erresa. Baina, claro, inoiz ez dakizu, ez? Benetan nola izango den. Eta, ba hori, San Martzial kalea oso bortitza izan zen. Emakumez beteta zegoela, eta emakume guztiak, guri iraintzen eta gugan juten ziren pixkat, agresibitate hori. Gero bere haien aurpegiak ziren, ba hori, como, osea, de odio absoluto, ez? Eta claro, pues hori guk egin genuena zen, ba, korrika egin, korrika egin, berriro elkartzeko, San Juanen elkartu ginen. Baina oso bortitza izan zen, osea, agresibitate handia, handia. Espero ez genuena. Etorri ginen, Ermita kaletik denak elkarrekin, eta, Ama Xantalen konpainiak egin ziguten, leku bat sartzeko. Hasi ginen desfilatzen, baina hori, osea, iritsi ginen, pues hori, zenbat metro egin genuen. 5 metro, 6 metro, 7 metro, ja gero San Martzial kalea zegoen eta han ezin izan zen. Ez, ez. Eta ja korrika eta iritsi ginen San Juan plazara. Lortu genuen babesa hori eta joan ginen, pues, udala dauka aterpe batzuk eta han egon ginen, alardea, konpainia guztiak iritsi arte, San Juan plazara, eta gero etorri zen generala, egin zuten deskargak, eta dena konpainia guztiak, igual 15 konpainia atera arte, gu han egon ginen, denetatik entzuten. Momentu horretan helburua zen, ikusten genuen herria oso itxita, ez zuten kasorik egiten gure proposamenei, eta bueno, ikusi genuen, modu bakarra, hori, sartzia, ez? Gu prestatu genuen eskutitz bat emateko, generalari. Ez, gure asmoa zen iristea San Juan plazara, batzuk uste genuen horrekin egina nahikoa zela, beste batzuk berriz ez, ez? Baina argi utzi nahi genion, herriari, gu maite dugula San Martzial, gu maite dugula haiek bezala, egiten duten erritual guztia egiten duten bezala, eta gu parte hartu nahi genuen hor. 30 urte pasa dira, gu gure alardea eraiki dugu, horrela behartu gaituzte, eta egin dugu oso harro, ni behintzat oso harro sentitzen naiz egin dugun guztiarekin, nik maite dut nire alardea, baina ni nahi dut alarde municipal bat, noski, lehen bezala, ez? Baina, desde luego, ni jarraituko dut nire alardean. Gaur egun, hori, saltzen den ideia da gehien bat, bakoitzak egin dezala nahi duena eta be aukera du nahi duen alardean parte hartzeko, ez? Askatasuna egongo balitz bezala, ez? Eta forma orekatuan parte hartu genezakeen bezala, ez? Orduan nik uste dut hori ideia faltsu bat dela eta horrela saltzen da. Egia esan transmisioan badago nolabaiteko etena edo, osea, nik uste dut gazte askok ez dakitela benetan nola eman ziren hasierako pauso horiek. Saiatu dira pixkat, makillatzen nola izan den historia hori eta benetan ez da ezagutzen. Lagunen artean eta auzokideen artean beti nahi izan genuen, hor zegoen airean beti konpainia sortzeko grina eta sortu genuenen artean, guk hartu genituen dauden agintari karguak. 2024ko irailean elkartu ginen lehenengoz, hor egin zen WhatsApp bidez galdeketa bat ea, ezagunen artean ea, Meakako konpainia sortuko balitz parte hartuko genuken edo, eta baiezkoa eman genuen artean, asanblada bat deitu zen, 2024ko irailean, eta hor ja hasi ginen urratsak ematen, eta ja sortu genuen konpainia, abenduan prentsaurreko bat egin genuen horren berri emateko, eta ja 2025ean desfilatu genuen, lehenengoz alarde parekidean, gure auzoko kide bezala.